Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoa lehenbiziko atalean, Amaiurrera joanen gara eta sat haranean, Miguel Jose Aristia kontatuko digu nola dabiltzan esneko behiekin lanean, eta baita ere nola ez, orain dela berriki, jeizteko bi robot jarri dituzte, eta berak azalduko dizkigu, robotoien nondik norakoa. Ondotik, Amaiurtik Arizkunera salto egin, eta Arizkunen Dutaramuno arrautzen inguruan, solastuko zaigu Mikel Altzuart, badakizue bera, ekologikoko sektorean, aspalditxotik daramala lanean, eta berak ere, oioak, arrautzeak ekologikoa eta guzti horren inguruan solastuko zaigu. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan sat haranean gaude, Amaiurren, eta gurekin Miguel Jose Aristia dugu. Miguel Jose, hementxe gaude, neguan eta ezagit, nola hasi duzu urtia? Urtea hasi du elurrekin, ez? Elurrekin ez dute año de nieves, año de bienes, ez dakit. Agien egoite bat logeia baina desente xo normaltxo izin da, ez dakit. Ikusi gogu. Egoentxe bertan, hemen Amaiurren zuri-zuria dago dana, hotza ari du, eta ezagit, hotz honek zer eragina izaten aldun esneko behietan? Esneko behietan eraginek hotzak ez du, azenda klase hau hotzako ine dira, hotza aguantatzen dute isa, sufritzen dute bero onditzekin edo eta balin beda uria edo bustiekin, ez? Hotzakin ez da problemikokekin, ez? Agian, bizenda txekorrak edo txiki horiek sufritzen aldutela geixo, ez? Igual, bizket hotzengatik pneumonia zerbait saltatzen altzaiela, baina normalian ez dute problemik izaten hotzan. Bestetik, aldaketa txiki bat, 2021 urtean, bazkideak biza daudete ez, pasan urtean aldaketatxo bat egin zenuten ez, 3 bazkide zineten sataranean, eta bat jubilatua eta 2 geratu zarete ez? Hoxe da, ez, galde urtean 2020an jubilatu zaikun sozio bat, Javier Jauregi, jubilatu zaikun, dine eta retiro hartu du. Toe gelditu gara, ez, bide gelditu gara, Juan Miguel Etxeberria eta biok gelditu gara, eta, saitzinez saitzen dugu, behialdia mantentuz, eta, baintu gule aldaketa txiki betzuk, deizteko modu edo aldakatu dugu, sala ordoinetik orai pastau gara robota jarritugu, geren ustez teknologia aprobetxatu pixket erresteko lanak edo, eta, nola bide gelditzen garen, hortan ikusiz, ez. Leheno ez dakit, jeizteko sala edo zenbat nola zenuten antolatua? Leheno deizteko agintuen salida pescado, 2x10 bide 10 aldeako txan, eta hor deizten gintuen, horai bezala, egunto goi beto labiltzen ginen deizten, eta hor kontua zen, behar ginen bide bat egiten du, baina bide egoten ginen normalian deizten, eta azkenean ordu betzu pasten dire hor, eta hoi nola paiteren egin nuen harindut, pastu gara robotetarat, ez duzu horre egon behar, bai behar duzule kasuman, eta gain behiretu betin behar duzu, aziendai nola diren edo baten bat balmeda ez dena sartu edo izeten den bezala, o zendako ez den sartu. Egerran, alderdi hortan makinek o sistema berriunek maten du informazioa haunitz, maten du eta erten datzu ez, behibetek ez balin beda torri, agian zertaz ez den torrire kasik, benpin erraten datzu, behi egonda etzan sobera denbora normalia baino gehiago, edo ez du jan, edo simplemente mandu pausuek aize gehiago mandu, erran nahi duela, izen daikela alteratu, oza izaten aldela susera edola, ez. Informazionei balietuz, gain behiretu gutin behar duzu hemen, ez talen bezala, tenoria tortzen zela goizatxitan behar duzule egon behien zanjan sartut deizten, ez. Zuen kasuan erabaki zenuten GEA markako jeizteko robota jartzea, ez? Oide, ez, merkatuia aide zabaltzen hauniz, marko hauniz badire,
lelide agian gehiena zaune, oben hemendik bai, eta indar gehien izan duen ere ez, baina, bueno, geare ide fuerte sartzen, dela bal ere badu makinek ona baitu, eta bombatik ere, erteko badire makinek. Guk guri gehiena gustatu zaikune sistemunena o robotaok beren diseinuan edo maten dute olako zanja bat iten zaie, ingurtu sarri ikusko dugu, eta nolapait ere manejatzeko balen duzu behien bat tratatu barra errapia edo sekaduen sartzeko orduen edo bueno, antibiotiko horiek sartzeko behar dinen horiek sendatzeko behia heldu zaiku eskuret, ez? Alderdi hortek lehelik ez du diseinatu hori, fosa hori, eta orden, bueno, igual ja tratatu behar duzu behar duzu behia lotu behar duzu, eta agian igual bi persona behar duzu behibet bada ezpada, segurtasunengatik behi hori tratatzeko, ez? Eta hemen, bueno, maten dugu segurantzore batxoa itzen alda lasai asko, ez? Robota jartzeko orduan, bi robotakin nahikoa zen edo nola erabaki duzu? Bai, biekin kapazidatia edo badute modua izeok deizteko 120, 130 behi ere deiztalko duzte, ez? Guk garbi ginen, 120, 130 deiztan ditzen gaela, 110, 140, 100 inguruan ibili gara gaela, ez? Orden, gurekin bi makinekin ziren sobra, ez? Azken, ez da, makine, bueno, erran behar dugu, makinek ez dela kopuru zehatza erraten ale, iruten oita martartean, ez? Alaberian izaten da, badu tartea, seguntzuk behiain esne kopuru produziona bate bertzeekin zen baduzun, ez? O zauden 30ean, o zauden 50ean, ez? Orden, azkenean, makinek direok ere, eta kapazitate baute, eta denbora dagoena egunek tuen minutuatu, orden, erran dezakegu kapazitatea dutena zenba litratzen duten behiok, ez? Baina, bueno, guk makinok sobrante dugu guretako, aiza, ez. Gero, bueno, zerbitzu tekniko bat izango dute, zerbitzu bat, azken suposatzen da, nozbait faiatzen badute, nahi eta nahiezko izanen dela, lehen moldatzea, ez? Bai, hoi da, ez, berzaletik ere hoi da, ez, zerbizio ere, bueno, egierran maten dute denek zerbizio, ez, robotak montatu duztenak, saltzen duztenak, zerbizio ematen dute, 24 orduek, ez, bai, biharko ala delako, ez, ezpeidire gelditzen al. Baina gu bai pixket nolapait ninduke fideltasun edo segituz, beti lan izan dugu geakoakin, lan indugu lehenko sala ordeinola zen, ez dugu sekulan kexuk izen, beti ongi gangara, eta, bueno, hortan pixket azkenan erabaki dugu, ez, erten datzutena zanja duen komodeo, konfort horrengatik azkenan, bueno, gu zerbizioekin beti konten egon gara, ginen zerbizioekin eta segitze dute zerbizioen, eta batez ere merexi du horrengatik ere erabaki du, ez, eta bai erran behar dela, zerbizioa dela basiko oso garrantzitsue izatea zerbizio bat patzen duzuleik zuke robota bat, ez. Bueno, gero ere gaur ikuste du, kasualitatez ere, esnea biltzera etorri direz, kaikurentza saltzen duzuen esnea, eta ointxe etorri da kamioena, bestetik ere kontrol etxero ere egiten duzue, eta ointxe ari dire kontrol etxero egiten, azkenean, bueno, esneko behiekin lan egiten duzuenak, zuek kaikuri esnea saltzen duzue, bazkide zarete, behar da kalitate bat, eta gauzak ongi egin, ez? Bai, dudik gabe, gaur egun behizu aterazuk aitzinet olako ikulu betekin, olako lanbidean, gauze behartu zule, bueno, pentsatzen lanbide guztietan ere eskatzen den estutuko direla denak, hemen bai behartu zule kalitate bat, zeren da lehen gaibeda gaten da jendeari eta minimo atzu behartu zule, ez, garbitasunak eta kalidadi horrek behartuena. Eta egerran, pues, bueno, guk, bai, egerran duzuna kontroletxeren gaude, kaikuk ere, bai, kontrolatzen dazkigu horiek, gaten dute, egunero hartzen dute muestra tanketik, eta azken, robotak ere ematen dezitzu, baitu bere sistema batzuk, analizetzeko edo ikusteko zesneak, edo batena edo bertzein hona den, o kalidadiak ere gutxi gora neurtzen duenak, orden bai behar duzule, errantu den bezala, informazio nauniz gauzeko antratzeko, ez, eta informazio nauniz ere ematen du robotak, ez, eta behar duzune esne kalidade indeko behartuzunek, dudik gabe. Zuentzat, 21. urte hau, kaikun bazkide izan da nola ikusten duzue prezio altetikan da, nahiko finkatu duzue litroko prezioa, gustora zaudete? Bueno, bai, egierran baitugu ja urte batzuk prezio nahiko finkatu dela, ez.
Gierran ez dakit, Sebastian, beti geltzen zara, ez dakizule, urtea hasten zara, baina ez dakizu, segurtasune, ez dakizu ez zein duen, azkenean konsumitzailea egiten duen, horrek ere erabakitzen du handiz, orden. Egia da guk badugule suertio txantza izan dugu azkeneko urtetan, 3 urtetan, prezio bat egiten dugule goiti-beiti berdintxua ez, orden. Prezio hori jakinta, gu goiti-beiti badakigu ezpada urte arrontxarra bakigu ze esneko puruan hiliar garen ez, eta horrek bai balietzen gara gauz betzuk egiteko, inbertsio batzuk inbar bat duzu, ez duzin behar, egiten alduzun ez duzin iten ale, edo pixket gateko kontu batzuk atratzeko ez. Beste aldetikan ikusita, aurtengo bazka nola joan den, pixoan neguan gaude, behia kopuro izan da. Azkenean dena da, enpresa bada eta antolatu behar da, ez? Pixka bat zenbat esne ematen duten, ze diru sarrera den, zenbat bazka erosi behar den, eta hor daude ere diru laguntzak ere, ez? Ezagite, Europatik beti aldatzen joaten dire, politika hori, zuek alde hortatikan ongi zaudete edo? Bai, gu momentuen, bai, momentuen Europatik etortzen den laguntzek gero garrantzitsue dire, dudik gabe, arron garrantzitsue dire, ez? Eta maten duela nolabaiteko gure jornalain plus bat ez da azkenean, baina bai gu aspalditik pentsatzen dugu ez duzule horri behire egon behar, ez? Behar duzule, zuk atratzen duzun esnea zer duzunekin, zer biltzen alduzunekin, eta nolabait antolatu behar duzule albalime da laguntzo gabe ez. Ez dela posible, ez terresa. Hangoak beharrezkoa izaten dire, zeren gaur egun gastu handiz badire, eta ez behar eta uste ez direnak handiz pasten dire, eta behar dituzunek beti egunero hartuzu, bai instalazioa berritu hartuzu, eta azkean sartu den deana mundilunten edo bai tokatzen dela berritzia eta inbertsion handizitia, eta beti inbertuzunek berritu gauzek, orden laguntzo horiek izaten dire, Europatik etortzen diren horiek beharrezkoak izaten dire, aitzinen nolabaiteko lasaitasun bet arpatzeko, ez? Miguel Jose, mentxe gaude Fosan, bi jeizteko robotoken tartean, eta zuk esan duzun, ez? Fosarena garrantzitsua, ez? Bai, ez, idea guri, isket ikusten duzen bezala Fosa hau diseinatu dute, gea berak ekartzen du, eta da pixke hoite guri konfort hau eskatzen zagune, behiai pixket ikusten duzen bezala, errapiak eta dugu bastante eskuret, eta orden lan iteko, bakizu, izaten duzte beren mamitisek rolloa diela eta behar die tratatu, edo sekado helduden sasoinan sartzeko eta horiek, eta pixket goiti-beiti horrengatik usinuen ez. Pixket eta moldatzeko ez, bezaize, lehelik, handiz aldu dena ere bai, exactamente nivela du unterat eta orduen da behiak eta behar duzu sartzeko behar baduzu ukitu pixket errapia por lo que sea behar duzu makurtu behar duzu ez. Honek ikusten dugun bezala, du horrek erabakizagun pixket untere bat ez, konfort horrengatik hartu ginen marka hau ez. Gero ere robot bakoitza badu bere pantalla ez, ikusten den bezala, ongi tapatu duzu zaintzeko, eta azkenean hor informazioa agertzen da pilo bat, pantalla taktila izanen da ez? Bai, pantalla taktila eta hor dugu informazioa. Erran behar da bi pantailok konektatu direla ez, orden. Informazioan bera mateute biek ez, momentuko ez, honek nola pantailatek beti erten du ze behituen deizten ez, eta horren datuek bai, baina orokorrean gatentuzte kuadran egunean indituzten deitzaldiek edo indituzten litroak atera edo zenbat aldiz kopuru behi aldiz behiko sartu diren edo eta maten du informazioa nauniz ez, eta bai pixke lotu dire, bai individualki ere emateute eta daktile eta erdan duten bezala robota guztiek gaur egun dute informazioa eta gaur egun informazioa nekazarien dako da oso baliozua da. Berez behia jeiztera etortzen alda nahi du nahi aldiz o limitatu duzu? Ez, bai, hoi iten da limitatzen da, ez duzuzten, prinsipio zuzten duzu nahi duen guzia ez. Gero limitatzen duzu, zeren ahondiz badire 20 berriz torko ziren, orduen iten duten igual aitzinetu baino, iten dute traba gehiago ez, orduen pixkete iten duzu litro kopuru alaberian iten duzu man baimena lehentxago edo ordu gehiotarat o gutiotarat ez, oide azkenean
behi handiz esne ematen dena, arek izaten du, baimena bat izaten du, 4 orduetak tortzeko daizterat, ez? Baina tarte hortan ez da sartzen al, ez jolako zuzten. Bertzatzu gutio dena, ja pasten da 6 orduterat, edo 8 orduterat, edo nahi behizu 10 orduterat, ez? Zeun, ze esnetan dagoen, ez? Hoi da pixket, bertzela ibiliko ziren beti, behi bat, obide oiru, izin ziren beti bueltak biltzen dira, eta orden azkena horrek egiten du, pixket gibela ziten du ordeinoa dena, ez? Gusten dire behiak bestela desitzen oten direla sartzeko, esperun bezala pixo bat erraldun? Bai, izaten dire orduek egun betzu eta aize puntuala, ez? Goizetan izaten da oso puntuak izaten, bueno, hori izaten duzu bazka harrimetu berri izate dute, tortzen gara, kubikuelak egiten dugu, behiak altxatzen dire, orduan izaten dire puntualki bai, normalian bai egun guztien izaten diola, zeren karo, dena batien ez zizten eta behar du hemen trafikoa beti badago, zenen bi robot dira, eta azkenan robotat goitu bitik orduen deitziko du, zazpi bat hola deitziko du, zazpi igual pixke, zazpi inguran, bien artean 15 hola idi orduen deizten, orduko 15 behi hola idizten, orden beti behar du transizionak, behi bakotxak hemen daude orai, bi ordeino eta 8ekin, kasik 3 urterat urbildu dire, orden denak handiz ordeino dire, eta orden bai trafiko izaten da. Horai ertenatzu puntualki, horai goizian puntualki, eta iluna barrian, berriz egiten dela, bazka bota eta kubikula eta hemen garelaik, hor garelaik gukera pixket mugietzen du, alteratzen dire pixket, eta orden bai tortzen direla, ez? Baina normalean egun guztien izaten da, ez orain aina, baina bai, beti egun guztien izaten da, makina izaten da martxan. Kaiku enpresarentzat berai berdin izaten zaie, jeizteko robotak izatea edo ez, edo beraiek ere bultzatzen dute pixka bat jeizteko robotak lan egitea. Ez kaikundeko ez da deus, ez gero, hau orai esne biltzen ikusten bezala une badu bere sistema bat badu, ez da gelditzen esnea biltzen nahi den bizterten, eta tanke garbitzen izten, ez da gelditzen une badu bertze deposito txiki bet, tarte hortan, rekogi daiten duen bizterten litroak hartu, eta tardatzen duena tankia garbitzen, hor pilatzen du tanke txiki betean esneak, eta orduan unek seitzen du beti ez derat. Hoi ordeinua enpresei kaikui edo loge ze importa. Garrantzitsua da, kalidadia hori arpatzea, kalidadia ematea. Bertzik eta ez du. Guantxe ikusten dugu bat ateri dela, beste bat sartu dela, hok beraien martxa jarraitzen dute. Eta, Mil Jose, zuek ere ikusten dugu ongi ari zaretela, bi bazkaide zaudetela orain, baina zuen martxa ongi eramaten duzuela, urte hona izan dezazutela eta beste bat arte. Bale, mil esker, saiateko gara. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea. Arizkuren gaude oraingoan eta ikusten duzuen bezala zuri dago ingurune guztia eta gurekin Mikel Altzuart dugu, berak Tutarimuno arrautze ekologikoak ekoizten ditu. Eta Mikel, urte berrian sartua gara eta ezagit pixka bat nola hasi duzuen urtea edo espentsa behintzat gutxienez aurrekoa hobetzea, ez? Ikusiko dugu nola daien. Hau ikusten dugu 2020 urtean ez usteko urtea izan da, guri ere egokitzea tokatu zaigu, zalantzak izan ditugu denok, batez ere guk alde batetik ostalaritzakin eta bertze alde batetik aurreskolakin lan egiten dugunez, ez genekien nola joanen zen alde horretako eskaera, aurreskolena udata gero mantendu da, ez genekien zer gertatzen altzen edo, aurreskolan erran daiteke martxoan gelditu balin bazen ere gero berriz berrartu genuela iraila urrialdera eta orain arte utzi diogula, ez. Eta ostalaritzana badakizu, zer gertatzen nahi den, ez, administrazioak hartzen dituen erabakien menpe daude erabat, eta hor berriz hasi dira orain, beren mugekin, beren baldintzekin, eta guk ere neurtzen aldugu gehien bat, azkenean, Oilanda gazteak ekarri lehenago, edo ekarri nik adibidez urtero ekartzen ditut neguan, aurten ez dute ekarri,
ba ez dakitelako nola joanen den urtea, ez? Arroltze justu xamar ibiliko naiz, baina 2021 urtea ez da urte berria. Neurri batean da 2020aren jarraipena gertatzen ari den guztionekin, ez? Baina, bueno, luze gabe ekarriko ditut Oilanda berriak eta pentsatzen dugu moldatuko garela, ez? Azkenean guk jatekoa egiten dugu, oinarrizko jatekoa, eta badugu bezero bat fidela, ikeragarri fidela, zeren guk eskaintzen duguna momentuz ez du bertzen inork eskaintzen al, ez? Eta hori da, hurbiltasuna, eta arroltzen kasuan hori deitzen da freskotasuna, eta gero aldugun kalidade maila altunokoa, nutrizioari begira eta seguritateari begira, ez? Hurbilekoak badu bere trazabilidadea, nire arroltze dozen hausten dutenek badakite zerbait gertatu ezkero noren gana jo behar duten, eta ze arazo izan daiteken, izatekotan arazoren bat arroltzea jatetik eratorria, ez? Bertze alde batetik betikoan gaude, eta da mundu honek duen osasunaren ikuspegi okerra, ez? Eta hori abelazkuntzan ere gertatzen da. Hori berean, hasi ziren udan, hegazti gripiaren kasuak hasi zirela berriz hegazti basatietan, eta Frantzian, hor daude Landesetan eta Biarneko herri batzutan, kasu gehiago agertzen baldin badira hegaztien gripeenak, erabakiak hartuko direla, orain dela 2 urte bezala, hegazti sanoak hiltegira eramateko ere. Ikusiko dugu hori aliatzen alden unet edo ez, edo han gelditzen den, beti ere Elbe Angos Nekazal sindikatuak eta guk pixkat jarraitzen dugu beraiek izan zuten borroka orain dela 2 urte, erran dute hegazti sanorik ez dutela hiltegira eramango. Eta horrek bere kostuak izan zituen bere garaian berendako, eta baina lortu zuten bederen hango atea arraza ez desagertzea, ez? Guk bertze batetik hori beti dugu, ez? Gainean, aseguratuetugu, batzuk aseguratzen dugu olioak hegazti gripiaren kasuan heldu balin bada ere, behartzen balin badakute administrazioak hegaztiak hiltzera, baina nik iparraldeko eleberen filosofia berbera da. Nire hegaztiak sanoak balin badira, nik erabakiko dut hegaztiak noiz hil behar diren edo ez. Hegaztia sanoa balin badira. Nire ez badat inor demostratzen hegaztiak eri daudela eta bertzen nonbaiterako arriskoa direnik, ez dugu guk gure buruari harrika egingo, ez? Eta badago osasunaren ikuspegi okerra, gaur egun osasuna dan munduko negozioa handienetakoa, eta negozio hori sartu da jendearen osasunean, baina baita ere abere hazkuntzan ere bai, ez? Eta gainera badakigu neurri handi batean ekoizteko modu batek eta lan egiteko modu batek ekartzen dituela arazoak nagusiki, ez? Eta horregatik aldarrikatzen dugu gero eta gehiago gure gisako abelazkuntza txikiak, lurrarekin lotutakoak, eta horrek ekartzen du osasunaren ikuspegi egokiago bat, zabalago bat, eta eritasun haunitzen desagerpena. Gertatzen dena da, zoritxarrez baitare arroltze ekologikoen munduan eta bertze abelazkuntza munduan hori ikusi dugu azkenean Tribunal Konstituzionalak arrazoia eman diola Kaparroson behitegia unditzeari, eta berdin gertatzen da Asian erten dute fokoa, zoonosiaren fokoa hango hegazti industriak, hango zerri industriak izan behar dela etorkizuna eta bar, baina abelazkuntza industrializatzen ari da. Eta guk alderrezkatzen duguna da, tokiko konsumoa eta tokiko hazkuntza bultzatzeko bertze eredu bat behar dena, eta horrek kenduko zuen zoonosiaren arriskua, kenduko zuen pandemia gezur hauen arriskua, eta egingo genuen mundu egokiago bat konsumoari begira eta osasunari begira. Eta hori da, zirkulo bizioso bat bizi garena, alde batetik, ari gara, ekoizpen eredu batean, mundu guztian zabaldu beharko zen eta nagusitu beharko zen ekoizpen eredu batean, baina ekonomiak eta diruak bertze alde batetik jotzen ari da, ez? Eta ikusten gara, hemen Nafarroan hasi ginen bide bat, ekoizle txikiak izan behar ginela arroltze ekologikoen kasuan,
eta hegaztien kasuan, baina ikusi dugu industria handiak ikusi duenean negozio aukera eta konsumo horti daiela, gero eta granja handiagoak egiten ari direla eta ikuspegi industrialarekin erabat, ez. Hori da mugitu behar garen ingurunea eta baldintza. Baina, guk indargunea hori da hurbiltasuna, freskotasuna eta segurtasuna, ez. Eta hurbiltasuna, freskotasuna eta segurtasunaren eredu, baztango zaporeak elkartea eta bertan ekoizten diren produktuak, ez? Zuek ere, garbi dago hemen Arizkunen, azpilikuetari txatxeak zaudete, Mikel, eta hemen paraje zoragarri hauetan, industrializazio horretatik kanpo, ekoizten dituzuen zuen produktuak, eta hori da pixko bat, baztango zaporetik bultzatzen duzuena, ez? Bai, baztango zaporet sortu zen ezin bertzean, pixkat eredu honek ja berea ematen ari zelakoz eta itzuli behar ginelakoz lehenagoko ekoizpen modura, baina horre falta du badu hutsune bat, eta da konsuma kultura, ez? Orden hurbilekoa konsumitzeko eta konsumismo errexori bultzatu duguna azkeneko hamarkadetan, gauzak erostera eta janari erostera behartu gaitu jakin gabe neurri handienean gure osasuna gure jatekoaren baitan dagola, ez? Eta guk hori eskaintzen dugu hurbiltasun horrek ematen dizun ziurtasuna, ekoizpen eredu garbi baten ziurtasuna eta kalidade nutritiboa, ez? Osasunean ezinbesteko. Eta gero sarri erakutsi dakute bereizten osasuna ekonomiatik. Osasuna ez da ekonomiatik bereizten, ekonomia zuzen batek osasuna laguntzen du. Ekonomia zikin batek, nagusikeria osasuna ere bere baitan iresten du eta osasuna ere bai kaltetzen du. Eta guk aldarrikatzen dugun ekoizpen ereduak ekartzen du baita ere bertze osasun eredu bat, ez dena negozio soilean oinarrituko, baizik eta personen bizitza integralago eta hobeago batean, ez? Eta hori da bertze ekonomia batek ekarri behar duena. Baztango zaporea bat saiakera bat da, baina falta zaigu gu ez gara biziko ez balin badugu kultura konsumo urbanita nagusitzen balin bada. Kultura konsumo urbanita gaur egun daie haragi gorri ez jatera. Eta gure baztango lurrak eta gure baztango belarrak belar jalendako egokitua dira. Gure paisajea ardiak eta behiak eta behorrek egiten dute. Baina konsumo kultura alde batetik akusatzen diote haragi gorriari beroketa globalaz, hori gezur olimpikoa da, baina hortara ohitua gaude, eta akusatzen dute baita ere kultura urbanitak pentsatzen du haragia jatea ekidin behar den kapritxo bat dela. Baina jakin behar dugu arraultzak haragia eta esnea gaur egun hemen, nahi balin badugu gure umeak hasi eta nahi balin badugu poblazio gazte osasuntsu bat eta ez poblazio zar eta eri bat izan, beharko dugula bertako oinarri nutritiboak eta bertako lurrak ematen dizkigutenak. Eta hemen papaia eta ez dira hasiko, baina hemen hasiko ditugu behiak eta bildotsak eta haragi gorria jaten ez duen eta janai ez duen kultura konsumista urbano horrek ez du etorkizuneko perspektibarik ez ikuspegirik, ez. Eta hori da falta dena, ez. Guk hemen egiten alduguna, baina gu badakigu hemendik saltzera nekazari batzuk egin dezakeguna, baina hemengo nekazari benetan potentziatu nahi balin bada hemengo nekazari eredu bat, konsumo eredu bat ere aldatu behar da. Eta ez gezurretan oinarritutako konsumo bat gaur egun indartzen ari dena, haragi gorriaren kontra edo esnekien kontra, ez, animalien esnekien kontra, etika argudiatuz edo argudiatuz beroketa globala, ez. Kapritxo ez da guk abeltzainak izatea, neolitikotik hasi dugu, eta gure populazioak eta hasi dira horren baitan, ez. Eta hori atzen zen balin badugu, gure perspektiba ez da izango luzerako, hirietan
jakin behar dute jatekoa nonbaitetik ekoitzi behar dela, eta jateko hori ez balin bada osasuntsua, poblazio eritu bat, zibilizazio eritu bat izanen garela, eta pandemiak sartuko dazkigute, bata bertsiaren gibeletik nahi duten ingo dute gurekin, eta jostatuko dute gurekin txontxongiluak izango bagina bezala. Eta baztango zaporetako produktuak, beti ere lurrari lotuak daude, eta lurrari lotua daude ere arrautze ekologikoak. Zure kasuan, Mikel, oiategi atarian gaude, hemen baituzu lursail txiki batzuk ere oioak kanpoan ibiltzeko, eta ez dakit nola uztartzen duzu pixka bat uda eta neguan beti ere beraien paseotxo egiten dute kanpoan, ez? Bai, aurten ematen du, badira aurreikuspen batzuk, urteari begira, hotzetik jotzen alduena, eta euritik ere bai, izaten dira urteak, orai dela urte batzuk ere katiuskak apenas ez nituen kendu, orai dela 3-4 urte, hasi azaroan, katiuskak jarri nituen, eta ez nituen udarte kendu, ekain arte. Orduan, aurten ere ematen du bideo hortatik joan behar duela, oraingo meteorologoak eta batuzte formula matematikoek eta batuzte, baina azkenean 7 eguneko aurreikuspena egiten dute, badira bertze jakintza batzuk luzeragoko aurreikuspenak egiten dituztenak, gertatzen dena da ez dugula idearik, baina nik hasi beharko genuke hori ere, eta nik egiten dutena da, ikusi egunaren arabera, eta oioak nola dauden pixka bat, ateratzen ditut, udan ateratzen ditut goiz-goizetik, baina orain neguan ateratzen ditut goizago edo beranduixago, pixka bat eguna nola den, eta zenbat uriei duen, zenbat putzu, baina egunero ematen dute beren buelta eskatzen egoten dire. Gu ere etxe barnean egoten garenean luze atratzeko beharra dugu. Horrengatik gelditzen zaigu oraindik animaletik pixka bat, naturalezatik gelditzen zaigu pixka bat, ez ditugu xoriek ezagutzen, ez ditugu arbolak ezagutzen, ez ditugu belarrak ezagutzen, ez dakigu zer den naturaleza, ez dena pantalla baten aitzien ikusten du, baina oraindik gelditzen zaigu pixka bat, etxean entzerratzen dakutenean eta nahi izaten dugu atera. Aber espabilatzen garen. Bukatzen joteko, Mikel, orduan dutarimuno arraultzeak, arraultze ekologikoa, freskotasuna, hurbiltasuna ematen duten arraultzeak, pixka bat zuere antolatu behar duzu salmenta, ez? Orduan, astero, eskaeran arabera zure rutatxoa ina duzu eta distantzia mugatu batean ibiltzen zara beti ere, ez? Bai, Baztan Bidasoa eta Iruña, bai. Bezero gehiago izateko aukera ere badugu, baina ez dugu hartzen. Hori da eredua, ez? Sartu dakute, zoritxarrez, eredu amerikar ekonomista hori, hau da, zerbait funtzionatzen balin badu, handitu behar duela. Enpresaren idea bat, unibertsitateetan erakusten dena, erabat okerra horregatik dago mundua ingaizki, Chicagoko eskolatik, hau da, zuri ongi gaten balin bazaitu zerbait, handitu behar duzula, hau da, mundua ian behar duzula, eta hori egiten dute amerikanuak, ez, mundua ian, eta horregatik gaude menpean, hori egiten dute txinuak mundua ian, eta horregatik gaude haien menpean, ez, guk inbehar duguna da gurea, ez, gure ere mutxoa, gure biziatera, bertzekin batera. Orduan gure eredua zen, nik nire bizimodu ateratzen aldut oliokekin, produkzioa mugatu, eta bertzeko izle gehiago, horregatik gaude, Nafarroan arraultze ekologiko izten 8-9 bat. Pasatzen ari dela granja handien montatzen, bai. Eta granja handioiek salduko duten non? Kate handietan, ez? Kate handioiek dire Mercadona, Lidl, Euskal markak funtzionatzen dute BM eta Eroskikin, ez? Obea eta Obodoze, baina guk momentuz eusten diogu denda txikiekin, komertzo txikiekin, eta ekoizpen txikiek. Hoi da, bertze oinarria, ez? Ekonomia san hortan, hurbiltasuna izan behar da, komertzio txiki baten iraupena eta ekoizle txikien iraupena. Ekoizle txikiak desagertzen direnean eta komertzio txikia desagertzen direnean, akabo, orduen bai marioneta hutsak izanen garela. Hola, Mikel, gure partetik ere espero dugu diozuna, ez? Konsumitzaileon kultura aldatzen joatea, eta zuri ere, urte borobil bat opa dizuegu, eta behar dana ongi joaten den, eta guzak, pixka bat bideratzen diren behar den bidera, ez? Hoxe ba, gu saiatuko gara, eta gure lanean segituko dugu, eta saiatuko gara gure arroltzeak egon daitezen bertako dendetan, eta horregatik eren jendeari ere eran behar digu bertako dendetan konsumitzeko, baina,
gure esku dauden gauzak egiteko. Gure esku ez daudenak, ezin ditugu egin, baina gure esku daude, igual importantenak gure esku daude. Eta ekintza politiko nagusia gaur da, zer jaten duzun eta erranen datzut nor zaren. Oso ongi, orduan beste bat arte Mikel, ongi segi. Venga, nahi duzun arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta negu giroan elur tartean agur esaten zaituztegu eskerrak emanez zuen arretagatik. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.